Haupe ekipo, oenguan egazkin txiki bandolain ikasiko dugu. Pintza txiki bat hartuko dugu. Gaizutan kolorikoa, guk txoriz margotu dugu. Niozuek zuen gustoa margotu. Gio, hartuko txugu bi makiltxo. Gaizutan koloretakoak. Ta, bat, pegatuko dugu. Pintzan, atzeko aldeko kreskan, ta bestia beste aldian. Botako dugu kola, eta hor pegatuko dugu. Ta bestia beste aldian. Ta pixkatutziko dugu lehortzia. Jarraitzeko ingo dugu beste kolore bateko makila hartu, eta zati txikiagotan moztuko dugu. Olako zatitan. Tau, erabiliko dugu, ba, egazkinan isatxe izateko. Ta, hemen itxatxiko ditugu. Pintzan, beste aldian. Isatxeko makila hauek motzak dienez, ez eroitzeko, ba, hartuko dugu beste pintza bat, eta kontzeko, ba, lagunduko dugu. Ta, hala, ja, lehorra da honean, pintza ukenduko dugu, eta ja, gure egazkina prestago da. Bueno, ekipo, hola geratu dira gure egazkinak. Geo inaltzutena da, soka bat jarri pintza tartian, zintzili gehatzeko, eta etxeko edo zeintxeko dekoratzeko. Animatu zuen egazkina egitea. Esarka bat!